Eskuntza arloaek ez ditu murrizketarik izango krisialdian, beintzat Euskadin egoera honetatik irteteko motorra, oinarria eta lehentasuna izango da. Helburu honetan unibertsitatea lan garrantzitsua du. Garai Aldakorrak dira hauek: Krisiak gure sisteman erreforma sakonak egitera behartzen gaitu. Zerbitzu publikoak, fiskalitatea, sistema goitik behera aldatu behar dugu ongizate estatua tinko mantentzeko. Berriki, zerga proposamen bat aurkesto dugu, banaketa zuzenago bat ezartzeko eta zerga iruzurra murizketo, murizketo, teko. Proposamen zehatza eta irekia da geurea, eta ziur nago akordioak lortu ditzakegula borondatea baldin badago. Unibertsitateak balore demokratikoak bultatu behar dituen instituzio bat izan behar duela esan du eskuntza zailburuak aur. Zon eta emakume osatuak jantzi eta hezi behar ditu. Horren esanahiak ardia da. Gizabide eta baloreetan jantziak behar ditugu gure biharko aintzindariek. Zientzia arloan jakitunak, baina baita gizalege demokratikoan adituak. Ezkuntza arloan hauek izan dira gaur Euskal Herriko Unibertsitateko ikastute hasiera ofizialeko ekitaldian planteatutako helburuak.